Favorito gehiegi eta denentzat iganderako tokirik ez, bakarren batek kanpoan geratu beharko du aurtengoan ere. Kaiku, Urdaibai, Orio eta Hondarribia zazpi hoberenen artean ez izatea ezusteko ikaragarria litzateke arraun munduarentzat. Tiranek, Portugaletek, San Juanek, San Pedrok eta Astillerok orain artekoak ikusita barruan behar dute. Jada 9 arraun talde eta 7 toki bakarrik. Pedreinak, Zumaiak, Meirak, Ziermenak eta beste ontziren batek eman dezake inork gutxik espero duen albistea. Eta gainontzekoak ere ez dira bada espada ahaztu behar, naiz eta sailkatzeko aukera hundirik ez izan estropada hasteko 3 ordu pasatxo falta direnean. Gizonezkoen aurretik emakumeen sailkatze estropada jokatuko da. 9 ontzi uretan eta 4 bakarrik tokia. Zumaia nagusi izan da Euskotren Ligan eta favorito da sartzeko. San Juan eta Ibaika ere puntu honean iritsi dira. Oriok tokitxo bat nahi du. Ikusmina Galiziako selekzioak piztuko du. Seguru, indartsu, iritsi direla. Santoñak, Bizkaiak, Zarautzek eta Hondarribiak osatzen dute 9kotea. Itxaso ona emanda dago gaur arratsalderako, baina ipar ekialdeko haizeak ere ez du estropada galdu nahi. Erne. Urduritasuna gainezka izango da, traineru barruan eta lehorretik begira daudenen artean.